proiektu hau sortu zen impulso batetik, orain dela ja 3 urte edo, horre Araiz, Beteluko baiaran, Aralarren, eta han neola ezagutu nun adar bakarrak den kondaira. Eta hor bai aurkitu nintzen, kondaira errealakin, ez detela spoilerringo, baina nolabait bau bizi guztian gertatzen zaigu, ezta? Ipuinak irakurtzen diteunean, fantasiatik harago, batean edukiak igual decepzionatze gaitu edo ez da uste genuna. Eta antzeslanean, adar bakarran ipuin hori kontatzen jutegea hainbat aldiz, eta planteatzean dana da, hemen daude hutsune batzuk edo gauza batzuk ez ditugunak nahi gure historia behin eta berriz epika horrekin kontatu txutasunetik, zer egiten dugu honekin. Irekitzen dira antzeslanean leiho desberdinak, edo bisualak, edo musikalak, horrekin jolasteko. Eta gero musikalki egia da erabiltzen dugula asko sortzikoa, Maitek eta biok konpartitzen duguna afizio bada. Gure afizioa hori eta Santageda, no? Baita, que fuerte. Ez genuen ezagutzen eta sortzikoaren imperfekzio hori gainazala hartzen dugula, eta erabiltzen dugula beste estilo batzutan jorratzeko edo beste ohikoak ez direzan soinu espazio batzuk erakusteko. Elementu frikiak, errenak, itxusiak, zikinak, hau da, ipuruak, da pixka bat gure tesia. Gure tesia da hori, ezta? Esaten dugu, ipurtzulo bat bezalakoa da, euskal kultura ere bai, garbituarren beti zikinduko da. Baina gero guk ere gauza epikoak iteiteu. Zehantza, epikotasunare konpartitzen dugu. Baita, emoten dago, hori inkonsientekin dugu. Bai, orduan, hor gaude, nola elementu celebre horiekin edo adornoak edo inguruko gauza horiekin ez daudenak epikan zentroan beti zer kontatu, no? Eta gero izan dela prozesu raro bat eta oso ezberdin bat, oso experimental orduan espazionek permititen dutzu ataratea antzokiaren karratutasun horretatik. Eta gero jende oso majoa dekozuela, oso ekipo polite, laguntzen dutzuela asko. Eta baita be, adibidez hemen, aukite argia inguruen horrek niri laguntzen oste pilo bat. Bestera antzokien iluntasunen denbora guztian galtzen duzu sentsazio guzti. Finitu trama da, sortutako konpainia edo plataforma berri bat, neuk sortu nun proiektuak aurrera eramateko, baina beti nolabait sorkuntza kolektiboai begira edo proiektu kolektiboak begira, ametsak betetzeko aitzaki bat, oantxe hasi du bere ibilbidea, hau eta beste emanaldi batekin, eta agertu mukatzen duen. Eta gero dugu oiergilan, kanpo begiradarekin laguntzen pila. Hasieratik, oda sorkuntzan parte izan da, no? Bai, kartela Alotz Arregia. Bai. Alotz Arregik egin dozku, arropa idoia beratarbide. Bai, hor da bizena. Bai. Junki dabil argietan, Aiala pasada hemendik tarte momentu batean mugimenduan pixka bat laguntzea. Bai, pixkate laguntasun ezberdinak, emota ezberdinak eduki dugu. Gure ilusioa izango zen, emanaldi asko egitea. Esan digu, pareja hona egiten deula, hasieratik mundu guztiak. Karo, Alaitz eta Maiderri zertala bier, eta orduan, pixka bat frikio. Pixka bat, asko. Baina, Garaiz eta Maite antza, nahiko genituzke plazak rekorritu.